Zeluloidea jaio zen eskeroztik, indiarren eta kauboien pelikula mitikoen jokaleku favoritoa izan da. Monument Valley da, Utah estatuan. Hemen filmatu ziren genero horretako pelikula handienetako bi, Centauros del Desierto eta La Diligencia, gaztelaniazko izenburuez aipatuta. John Ford zinema zuzendaria txundituta geratu zen uraren eta haizearen igadurak milaka urtetan sortu duen paisaia honen magiarekin. Arroka monolito erraldoiek zipristintzen duten lautada liluragarri honek, igadura mota berezi bati zor dio bere itxura ederra, igadura diferentziala izenekoari. Fenomeno horren arabera, klimaren eragileak lurrazala igatzen joaten dira poliki-poliki, eta horren ondorioz, material bigunak gogorrenetatik bereizten joaten dira. Haizeak pixkanaka igatutako materiala eramaten du, eta estratu zaharrenak agerian geratzen dira. Jarduera geologiko hori da Monument Valleyko edertasun bitxiaren oinarria. Utah estatuan dagoen beste paisaia natural honen jatorria ere igadura izan da. Bryce Canyon da. Anfiteatro natural honetako orratz gorriek O2 izena dute. Haizeak, urak eta izotzaren igadurak eman die itxura hori. Bryce Canyon inguruan bizi izan zen lehenengo pertsona, Ebenezer Bryce izeneko mormoi bat izan zen. 1865 urtean jarri zen bertan bizitzen bere familiarekin eta haziendarekin, eta esan zuen munduko tokirik aproposena zela behi bat galtzeko. Baina Ipar Amerikako arroila guztien artean, Koloradoko arroila handia da nagusia, Arizonako iparraldean dagoena. Mila 1860 urtean egin zen lehenengo espedizio zientifikoa hitzarte sakon honetan. John Wesley Powell estatu batuetako armadako komandanteak zuzendu zuen. Powellek arroilan aurkitutako arroka sedimentarioei buruz esan zuen, historia liburu eder baten orriak bezalakoak zirela. Ekialdetik mendebaldera arroila 456 kilometro luze da, eta zenbait tokitan 1600 metroko sakonera du. Lubaki natural honen eragilea Colorado ibaia da. Bere ibilgua milioika urtetan zulatzen joan da, eta gaur egun ere halaxe jarraitzen du. Ikerketa geologikoen arabera, lurraren historiaren 2000 milioi urte agerian geratu dira Colorado ibaiari eta haren ibaiadarrei esker.